ইয়াত বাইবাগার এলেই এহতেই এদুদেনা তেরে সুত গুহুতিয়াত এলিহু আউদেনা পশিলে এলিন্দা হ এলি অনে নাইচেরে প্রেসিয়াতেনা ক্রিসিয়ারে নাইপাতিয়াতেন আয়রাকাসিনারেন বাগাতেতা গরে তা লিবেরাল নাওয়ালা দেমরানেতাম Así contratacidad, la nadie parcial, pendejo contratuad, carrera teat, globo, delivero, eta antena coex, solata miserabilidad, uralitud esteric, es dituzte egin. El globo a izan arren, lleve eta pertsona gehiago, sufritzen dute pobrezia. Están destruyendo el planeta, oprimiendo y expoliando otros territorios. No quieren hacer ningún cambio en este modelo de producción y consumo que nos lleva a vivir por encima de todos los límites. Y además, nos quieren vender el tren de alta velocidad y la incineradora como paradigmas de sostenibilidad. Gazteak, ezin emantzipatzera kondenatu nahi gaituzte. Nola bizi autonomiak etxebizitza alokairuaren bataz bestekoa, 1000 eurotik gorakoa gara, gure soldaten bataz bestekotik gora? ¿Os quieren a los pensionistas con pensiones menos de 800 euros? ¿Quieren que demos por buena la brecha existente en las pensiones? ¿O que las pensiones del futuro sean todavía más miserables? Emakumeak, bizitza sostengatzen dugunak garen arren, ez dute gure lana aitortzen. Zapaldu eta diskriminatu egite gaituzte. Eguneko 21, 30 edo 50 gutxiago ordaintzen digute gure enpleguetan. Eta gainera, erasotuak, bortxatuak eta erailiak gara. Zer esanik ez, emakume arrazializatuak, doierak, transak, hau guztia egiten ari diren bitartean, isilik nahi gaituzte, otan, sakabanaturik. Sakabanaturik gure etxeetan, gure herri eta auzoetan, ikastetxeetan, lan zentroetan, gure mugimendu ezberdinetan. Bagau, greba orokorraren bidez, isiltasun eta sakabanatera horrekin hautsi dugu. Greba, aktibazio sozialerako tresna kolektiborik sendoena delako. Identitate kolektibo bat sortzen duelako. Sistema hau errotik aldatu nahi dugunen du bat. Elkartu eta indartu gaitu zaintza eta bizitzak erdibide jarri ditugula aldarrikatzeko. Euskal Herria antikapitalista, feminista, ekologista, antiarrazista nahi dugu. Nos echan en cara que la huelga es política. Claro que es política. ¿En qué género, si no, se enmarcan las pensiones, las condiciones de trabajo o los derechos sociales? ¿En deportes? ¿En cultura? ¿En ocio? ¿A quiénes les tenemos que dejar entonces que hagan política? ¿Al BBVA? ¿A Puchabal? ¿A RPCAS? ¿A Vocento? Nosotras hacemos política todos los días cuando salimos a la calle a denunciar una violación, cuando evitamos un desahucio, cuando reivindicamos mejores condiciones de trabajo y de vida, cuando luchamos por los derechos sociales, cuando reclamamos una fiscalidad más justa, cuando defendemos los servicios públicos. Y seguiremos haciendo política, no tenéis ninguna duda. Azken azken urteetan, behin eta berriro esan digute ez dela momentua. Egitura kapitalista heteropatriarkalean, botere posizioan dauden ez sekula eta momentua. Betirako mantendu nahi baitituzte beraien privilegioak. Ezkerretik ere esaten digute ez dela momentua. Espainiar estatuan gobernu berri progresista osatu delako. Baina, aztertua dute PSOE eta Unidas Podemosen arteko akordioa eta entzuna dute gobernukideak esaten dutena. Agerikoa da, ez dela indargabetuko lan eta pentsio erreformarik. Eta apenas emango dituztela urratsak oinarrizko justizia guzti hauek bideratzen hasteko. Urratsak egin dira. Agian, eskuin mutura gobernuan edukitzea baina hobea da. Baina, honekin dut erbatu behar dugu?
Eta bizitzu gure beharrak eta aldarrikapenak mahai gainean jarri behar, betetzera behartu, baldintzatu, nioz zirela gero egiteko momentu egokia. Eta ezker politikoa, nien dago. Euskal Herriko ezker politikoari gogoratzen diogu, ezin dituela geroaren aldarrikapenak bigarren plano batean jokatu. El papel de la izquierda no puede limitarse a maquillar presupuestos antisociales, como en el caso de Gasteiz, que solamente se ha cambiado el 0,7%, o el caso de Navarra, donde solamente se ha incrementado el 0,4%. ¿Alguien cree que así se puede responder a nuestros problemas, nuestras necesidades y nuestras reivindicaciones? Esto es lo que quiero hablar de la Navarra. Ezin gobernatu, gobernu eta aurrekontu antisoziale makulo bihurtzen. Eta bere gara egiteko, ezin bestekoa du mugimendu sindikal eta sozial indartsuak kalean presio egiten aritzea. Bestela, nola egiten dira aurre botere ekonomiko finantzioei, enpresa buru eta patronalei, eta beraien zerbitzura dauden komunikabideek botere instituzionalari egiten dioten presioari eta herritarren gan sortu nahi duten egitzeari. Eta lehendakari jauna, Urkullu jauna, gezurra da, zure gobernuak ezin duela ezer egin greoaren aldarrikapenak betetzeko. Pentsioak osatu ditzakezu. Administrazioetako eta bertako azpikontrata guztietako milaka eta milaka langileren lan baldintzak hobetzeko aukera daukazu. Herri honetako enpleguen alde nagusia zara. Ez esan, egia egin eta pezunik, esan ez duzula nahi. Ez gaituzu onartu nahi, ez gaituzu entzun nahi. Baita garbi ez garela isurik geratuko, entzule gaituzula, gaur eta egin aurrera ere. Eta egin nahi ez duzun hori egitera behartuko zaitugula. Hori da demokrazia, Urkullu jauna. Nuez eta zuri, herritarron eta herri mugimenduen boterezkoa gustatu ez. Ez izan hartuko, mentoan egotea, zapalduak izatea, torrezeara kondenatea. Ez gabe ez, prekaritatean, bendenikotasunean eta etengabeko ziurgabetasunean bizitzeko. Erasotuak, bortxatuak eta erailuak izateko. Bestelako mundu eta jendarteak amesten dugu, bizitzak erberedor izango dituena. Justizia sozialea beberritua, anitza, planetarekiko jasangarria, feminista. Ez gaituzte isilaraziko, gure abeltzak eta gure bizitzak bizi nahi ditugu. Eta gaur ondo erakutsi dugu moduan, borrakan jarraitu